azkenengo saioari, luko diogu, tailerra deitu diogunari, pandemia garaiko esperientzia publiko komunitarioa. Aizpea Otaegi, Errenteriako alkatea eta Agurtzane Solaberrieta, usurbilgoa ditugu. Aizpea Otaegi Errenteriako alkatea esan dut oraintxe, lehen emakumezko alkatea Errenterian, beraz esango dugu politikaria dela. Egun osoa daramatzagu iaia bakoitzaren gatik alako etiketatxoa jartzen, iristen deneraino. Soziologian eta politika zientzietan lizenziaduna da, eta tokiko politikak, generoa eta garapena masterra ere egina du. Politika publikoen arloko aholkularia da lanbidez, Eluiar Fundazioko aholkularitza zerbitzuan koordinatzaile nagusia. Izan zen, 2019an, Errenteriako udalean sartu zen arte. Hizkuntzaren normalizazioa eta berdintasuna bi esparruak landu ditu. Eta Agurtzane Solaberrieta berriz, Usurbilgo alkatea esan du lehen emakumezko alkatea ere, Usurbilen. Beste politikari bat. Informazio zientzietan lizentziaduna da ala ere. Ez naiz lehen emakumea. Usurbilgo ez zara lehen emakumea. Dokumentazio zerbitzuak Mertxe Aizpurua. Mertxe Aizpurua. Eta ilegalizazio garaian ere ba. Bueno, pasatu gara orduan frenadaz. Baina, politikaria, baita ere orain. Informazio zientzietan lizentziaduna eta urte askoan kazetari gisa aritua, Euskaldunon egunkarian eta berrian. Eta, biak ere, pandemia seguru asko udalean lanean hasi zirenean, inola ere espero izango ez zuten egoera baten aurrean aurre egin behar izan diote, beren kargutik, herri bateko alkate moduan pandemiari, ezta? Eta orduan, pixkate hori azalduko aurkeztuko digute, ezta? Agian gehiago zer egin duten baino pixkat nondik norako politikak eta zergatik, ezta? Eta horien zergatiak edo pixkat azalduko dizkigute, ezta? Pixkat sustatu dituzten ekimenen atzean, ze filosofia edo ze ideia dagoen. Zuena da hitza. Nerone hasiko naiz, gure artean hitz egin dugu, ordu bete daukagu 21 minutu bakoitzak, aurkezpen, lehen aurkezpen bat egiteko behintzat, eta ondorenean nahi baldin badezu 20 minutuko tartea izango dugu solasaldirako, edo galdera erantzunetako, edo sortzen diren beste komentarioetarako. Nik lehendabizi eskerrak ematea, gonbidapenarengatik, eta esatea, zakit politikaria, dan guretzako izendapen egokia, ekintzailea esango nuke, batez ere azken hilabeteetako jardunari begiratzen badiogu, ekin da ekin, jardun gehalako, egia esan. Eta pentsatzeko, eta egiten ari ginenaz gogo eta egiteko egia esan oso aukera gutxi eduki dugu. Eta Loreak behintzat niri proposamena luzatu zidanean pentsatu nuen, egiten ari ginen guztiaren inguruan pentsatzeko tartea hartzeko oso aukera ona izango zala. Eta aprobetxatu behar nuela, gero beti bezala gauzabek gainera etortzen dira. Eta azken momentuan, paper gainean jarritako gogoetak botako ditut. Ez da zuen gainontzeko hizlarien kasuan bezala, posibilbide bat egindako ponentziak edo zerak, hitzaldiak, nahiko sola fresko eta seguraski berde dagoen zera bat izango da, hitz jario bat izango da, baina seguraski hemen botatakoekin eta zuek egindako ekarpenekin hobetu daiteken eskema edo jarduna izan daiteke. Eskerrik asko beraz gonbidapenagatik eta honi guztia egin dugun guztiari buruz eta egiten ari garenari guztiari buruz pentsatzeko tarte honengatik. Nik hasi nahiko nuke labur bada ere, ez dakitzen bateraino ezagutzen dezuen Errenteria, zenbat egon zareten edo zenbat ez, hemen areto honetan zaudetenetatik, baina uste dut lau zertzala da behintzat eman nahiko nuke edo eman nahiko nituzke uste dudalako lagungarri direla ondoren datorrena ulertzeko.
Errenteriak 40.000 biztanle ditu, Donostiaren eta Irunen ondoren Gipuzkoako 3. herririk handiena litzateke, edo 2. herria, hiriburua kenduta. Eta bada zerbait asko markatu duena gaur egungo gure herria, eta da justu 60-70 hamarkadan bizi izandako hazkunde, azkar eta ikaragarria, ez? Niri gustatzen zait kontatzea, uste dudalako oso grafikoa dela, nire amak ni 21 urterekin eukin ninduen, erama errenterian jaio zan, eta bera jaio zanean 15.000 biztanle zituen errenteriak, eta ni jaio nintzenean 21 urte beranduago, 55.000 biztanle zituen herriak, beraz horrek erakusten dut nahiko grafikoa dela, ze izan zan, garai hortan, 60-70 hamarkadan errenteriak bizi izan dakoa, ez? Herrian bertan fabrika asko zeuden, elkarren gandik urrun sentitzen ziren, komunitatez osatzen joan zan, mosaiko konplexu eta handi bat eraikiz joan zan, jatorriari, hizkuntzari, sentimendu nazionalari zegokionez, bizipen oso ezberdinak zituzten komunitatez osatzen joan zan. Imagina dezakezuen bezala urbanismoa garai hartakoa basatia izan zan, eta fabriken ondorioz ere izan da, sindikalgintza oso indartsu izan duen herri bat, eta gizarte mugimenduen ikuspegitik ere oso bizia izan dana, ez? Eta guzti hori, edo testu inguru horretan, PSek 30 urtez gobernatutako herri bat da gurea, bai. Gaur egun, itxuraz seguraski ederragoa da, fabrika bakarra geratzen da herriaren erdigunean, zentralidade handia duena, paper enpresa, asko jakingo duzuenez, baina asko aldatu da herriaren itxura edo irudia, oso herri bizia izaten jarraitzen du, orduko sindikalgintzak, mugimendu sozialek eta presentzia handia, gizarte bizitza handia duen herria izaten jarraitzen du, bai sozialki eta bai kulturalki. Eta egia esan gure herri ekonomikoki, sozioekonomikoki Gipuzkoako herririk pobreenetarikoa edo errenta bajuenetarikoa daukan Pasaiarekin batera, daukan herria izan arren, egia esan herritarrek atxikimendu handia diote herriari eta bizitoki gisa apreziatzen dute herria, ez da, eta seguraski lotuta dago atxikimendu hori herriak daukan bizitasunarekin eta bizitza soziokulturalarekin, ez da. Orduan, lehen aipatu dut ia 30 urtez PSek gobernatutako herria izan dela, eta Bilduk gobernatzen du 2011 garren urtetik koalizioan, Ezker Batua eta gaur egun Podemos alderdiarekin edo elkarrekin osatutako formazioan, bai. Orduan, guk udal gisa, pandemia honen hasieratik, nolabait pandemiari aurre egiteko jardunari ekin genionean, ordutik ona etengabe nabarmendu dugu ideia bat. Pandemiak lehendik ere hor zeuden desberdintasunak eta zaurgarritasunak ageriago jarri ditula, eta ez dira premia edo behar berriak sortu beraz, ez da? Jendartean bestela ere presente zeuden arrakalak edo desberdintasunak edo pitzadurak ikusgarriago edo nabariago egin ditu pandemiak. Hori izan da, pandemiaren hasieratik martxan jarri ditugun ekimen guztietan edo ekimen guztien markoan azpimarratu edo nabarmendu nahi izan dugun ideia bat, eta uste dut garatu ditugun politikei erreparatzen baldin badiegu, uste dut antzeko zerbait esan dezakegula, ez? Ez ditugula egoerari aurre egiteko formula berriak edo politika egiteko modu berriak martxan jarri, baizik eta gure ohiko logika bera aplikatu dugula, eta behar bada ereduan sakontzeko aukera eman digula pandemiak, eta premiekin gertatu den bezala gure politikak nabarmenago edo ageriago geratu direla. Baina ez dugula egin lehendik egiten ez genuen ezer, edo ez dugula beste logika baten gainean eraiki gure jarduna. Ez da, orduan esango nuke, edo esango genuke muturreko egoeran, beharrak ageriago geratu diren neurrian, gure udalgintzan sakonduz,
eredu talka ere esplizitatu egin dela eta ageriago geratu dela norberaren lehentasunak zein ziren, edo erdigunean zer jartzen zen, udalgintza edo politikagintza ulertzeko modua bera zein zen, lan egiteko era, herritarrekin edo eragileekin harremanak nondik eta zertarako eraikitzen diren eta abar, bai. Orduan, gure udalerria pandemiari aurre egiteko martxan jarri diren politika eredugarrien adibide gisa edo jarri izan da, eta berezik esango nuke nabarmendu izan direla hainbat ekimen, ez? Alde batetik, zaintza sare publiko komunitarioa martxan jarri izana, nolabait pandemiari aurre egiteko dispositibo edo egitura gisa, eta baita ere, marko horren baitan edo dispositibo horren baitan, zaintza sare publiko komunitario horren baitan, martxan jarri diren hainbat ekimen, ez? Eta, dispositiboak berak aukera eman zigun adibidez, pandemia alarma egoera dekretatu eta astebeteko epean herrian bizi diren 8.000 adinek hori etxera deitzeko, horretarako aukera eman zigun zaintza sare publiko komunitarioak, baina baita aukera eman zigun ikasle guztien hezkuntzarako eskubidea bermatze aldera, desenteko azkartasunez ordenagailurik eta internetik ez zuten ikaslei tresnak eskura jartzeko, ez? Egia esan horiek adibideak baino ez dira, beste hainbat politika eta ekimen martxan jarri dira pandemia, alarma egoerak iraunduen bitartean, eta orain ere hainbat ekimen garatzen ari gara pixka bat logika horretatik, eta horiek bere momentuan dokumentazio eskatu zitzaigun, pixka bat egindako lana deskribatzen zuen artikulu bat idatzi genuen herriko urtekariarentzako, eta dokumentazio gisa aportatu genuenez ez naiz hortan, ez dut horretan sakonduko, bai? Baina, nabarmendu nahi nuke gure politiken esparruan lehendik oinarri batzuk lantzen eta dinamika batzuk garatzen hasita ez bageunde, eta hori nabarmendu nahi dut ideia bezala, oso zaila izango zela pandemiari aurre egiteko garaian garatu ditugun politikak eta martxan jarri ditugun dispositiboak oso zailak izango liratekela ez bagentor nolabait udalgintza jakin bat egitetik eta gauzak modu jakin batera egitetik, ez? Azken finean lur ongarritu baten gainean eraiki dugu pandemiari aurre egiteko estrategia bera, ez? Eta esango nuke ere gu lur ongarritu batean ari ginen, logika jakin batetik ari ginen, eta jendeak berak ere, herritarrak berak ere manejatzen zuen logika hori. Eta horrek erraztu du guk hasieratik proposatutako marko horretan edo nolabait jendea osondo kolokatzea, ez? Eta, aipatu nahi dut hori logikoki aurretik zetorren logikari esker posible izan bada, noski 2011tik egiten zetorren lan horren ondorio izan dela pandemia edo alarma egoerari aurre egiteko modua zein izan da, ez? Pixkat gure politiken logikan 2011tik 2000 urtetik nolabait PSek gobernatzetik, Bildu gobernatzera mantzana aldaketa horretatik nolabait eraikitzen ari den zerbait da, eraikitzen joan dan zerbait da gaur egun manejatzen dugun logika, eta gainera etengabe eraikuntzan dagoen zerbait, ez? Guk gure kanpainan lelo bezala bide ederrau erabili genuen eslogan bezala edo lelo bezala Jon Maia bertsolariak proposatuta, eta justu bideak hori adierazten zuen, ez? Nolabait tuneren batean bide berri bati ekin zitzaiola, bideak nolabait adierazi nahi zuen baita zabaltzen ari zen edo etengabe egiten ari zen bide bat zela, eta nolabait ederrak ere sugeritzen du horizonte hobe bateragoa zela, eta baita bidea bera gozagarria izan daitekela edo bidea bera ona edo polita dela, ez? Eta beraz, pixkatera aldaketaren ideia ere bide eder hau nolabait eslogan horretan inkorporatuta zijoan. Eta esan nahiko nuke baita gure hauteskunde programa egin genuenean, orain urtebete pasa, bazegoela nolabait gure programa
egituratzen zuen eskema bat, edo laburbiltzen zuen eskema bat, nolabait zirkulo konzentriko ez osatuta, 3 zirkulo konzentriko ziren, erdigune bat eta 2 zirkuloaren inguruan, eta guk bertan jasotzen genuena zen guretzako gure programak nolabait bizitzak erdigunean jartzen zituela, bizitza duinak zirela, azkenean gure politiken erdigunea, bizitza duinak lortzeko oso garrantzitsua ezinbestekoa zala komunitate sena lantzea, komunitate bat ginela sentitzea eta hori eraikitzea, eta gero noski bizitza duinak eraikitzeko eta komunitate sen hori nolabait ahalbidetzeko behar dugula ingurune bat abegikorra, ingurune bat, hau da inguru bat abegikorra izango dana, bai pertsonentzako bizitza duinak garatzeko eta baita komunitate sen hori garatzeko ere, ez? Orduan, eskema horrek nolabait ordura arte esplizitatu ez bazen ere balio zuen ordura arte landutako politikagintza edo ordura arte garatutako udalgintza azaltzeko eta balio zuen baita zertan sakondu nahi genuen adierazteko, bai? Orduan, pandemian zer egin dugun galdetuz gero, esango nizueke eskema horrekin jardun garela, ez? Eta uste dut hori esateko moduan gaudela, eskema horrekin jardun garela, ahulen eta zaurgarrien direnen beharrak, edo zirenen beharrak jarri ditugula erdigunean hasieratik eta gaur egunean ere, gauden momentu berezi honetan ere horretan jarraitzen dugula, ahulen eta zaurgarrien direnen beharrak erdigunean jartzen. Printzipio bati jarraiki, printzipio bat oso garbi daukaguna, ezta? Beharrik handienak daukatenak edo ahulen direnak edo zaurgarrien direnen ongizatea zaintzen dugun neurrian guztion ongizatea zainduko dugula eta guztion ongizatea babestuko dugula, bai? Orduan, lehentasuna izan da beharrak, nolabait alarma egoera dekretatu zen momentutik, beharrak identifikatzen joatea eta behar horiei erantzuten joatea eta aldi oro edo une oro testuingurua aldatzen zen neurrian, premia horiek identifikatzen edo premia berriak identifikatzen joatea. Eta bestetik egin duguna da, batetik hori ahulen edo zaurgarrien zirenoen beharrak erdigunean jartzea, eta bestetik komunitateari dei egitea. Hori da egin duguna, ez? Nolabait komunitatearekin harremanetan jarri, eta nolabait erantzun zezan edo komunitateak egoera honen aurrean erantzun bat emateko aukera izan zezan ere, baldintzak eta artikulazioa eskaini. Eta beraz, egin duguna baino edo egin dena baino, dokumentuan egin dudana izan da gehiago jaso, ze logikaren baitan eraiki dira guk politika berriak deitzen dugun hori, gure herriaren kasuan politika berriak deitzen dugun hori, edo udalgintza eraldatzailea ere, dei dezakegun hori, ez da. Gurean oso garrantzitsua izan da, herritarrekin eta eragileekin harremanak indartzea, bai? Eta hori prozesu baten ondorio da, eta hori hainbat ideien bueltan artikulatzen da, ez? Alde batetik herritarrekin eta eragileekin irizpideetan oinarritutako harremanak eraikitzea, ez? Eta oso obioa izan daiteken zerbait da, baina, segun eta zer nolako politikagintza, udalgintza egindan, harremanak bestelakoak izan daitezke, eta hori izan da printzipioetako bat, ez? Herritarrekin eragileekin irizpideetan, guztiekin berdin jokatzeko balio izango duten harremana irizpideen gaina, harremanak eraikitzea, eta baita ere, deseraikitzea logika bat, nolabait gure eragileak eta gureak ez direnak apurtuko duena, ez? Eta nolabait eragile guztiekin berdin jokatzea. Hor, egon dira ekimen puntualak, azkeneko urte hauetan, nolabait lagundu dutenak izugarri, logika hauek apurtzen, ez? Herritarren eta eragileen arteko, ez dakit, lubakiak edo apurtzen lagundu dutenak, ez? Eta, ez naiz ekimenetan sartuko, baina hori izan da, nolabait herritarrekin eta eragileekin harremanak indartzeko baliagarria izan den logika bat, beste izan da noski herritarrekin eta eragileekin lanean jarduteko espazioak zabaltzea, bai? Eta espazioak zabaltzea esaten dugunean, kasu batzuetan izan da prozesu jakinak, hasi eta buka egin diren prozesu jakinak martxan jartzeko, baina bestetan izan da nolabait elkarlanerako espazioak eta mailak eraikitzeko, eta nolabait logika iraunkorragoak eraikitzeko, eta hor,
aipatu nahi nituzke gure herrian, hainbat parte hartzeko prozesu ireki izan direla gai ezberdinak lotzeko, edo gai ezberdinak lantzeko, baina gure herrian adibidez, 10 kontseilutik gora dauzkagula gaur egun eragileekin eta herritarrekin nolabait elkarlanerako dinamika jarraitu bat ahalbidetzen dutenak, ez? Bestetik herritarren ekimenari, ekarpenei, proposamenei bide emateko aukerak sortzea uste dut horrek ere, ekarri duela aldaketa bat, ez? Kokreaziorako elkarrekin ekimenak eta politikak pentsatzeko aukerak zabaldu dira, eta gainera kokreaziorako espazio horiek sortu izanaren ondorioz definitu diren proiektuak gaur errenterian ikus daitezke, gorpuztuta daude, bai? Ez dakite proiektu ezberdinak lehen hitz egiten aritu gara gazteentzako etxebizitza komunitarioaren proiektuari buruz, baina hitz egin dezakegu emakumeen etxeari buruz, hainbat prozesu landu dira azken urteetan gorpuztu direnak proiektu jakin baten, eta eragileen eta udal ordezkarien kokreaziorako espazioak sortu izanaren ondorioz gauzatu direnak. Beste herritarren ekimenari, ekarpenari eta proposamenei bide emateko aukerak sortzearen baitan, uste dut oso garrantzitsua dela ere eragilei protagonismoa aitortzea, politika publiko bihurtutako ekimen asko eta askoren atzean dagoen nolabait ekimen soziala aitortzea eta beraien protagonismoari leku ematea. Hirugarren puntua, garrantzitsua izan dana eta izaten ari dana gure azken urteetako udalgintzaren logikan da dudarik gabe kohesioa lantzea, komunitate bakarragarenaren ideia lantzea eta gutasunari garrantzia ematea, ezta? Eta hor, aipatu dut, ez, nondik datorren gure herria, nola eraiki izan, eta horrek ekarri ditu, ez, banaketa ideologikoak, sozioekonomikoak, jatorriari lotutakoak, hor banaketa asko izan ditugu. Oso segregatutako, segmentatutako komunitatea izan gara, eta hor hainbat ekimen egon dira nolabait lagundu dutenak, eta balio izan dutenak komunitate bakarra izan gaitezkenaren sinismen hori lantzeko edo garatzeko, ez? Eta uste dut, ezaguna eta referentziala izan daitekeela normalizazio politikoaren esparruan egin den gure herrian egin den lanketa, horretan ekarpen izugarria egin duena, baina egon dira bestelako prozesu batzuk ere, jatorri desberdintasunari lotutako, jatorriaren inguruko desberdintasunari lotutako ekimenak edo sentsibilizazio jarduerak ere nolabait lagundu digutenak hori gainditzen, ez? Eta komunitate bakarri izatearen sen hori edo sentimendu hori sortzen edo ahalbidetzen. Baina, komunitate bakarraren ideian sakonduz, nolabait elkartasuna, justizia soziala, premia gehien dutenen beharrei erantzuteko logikak eraiki behar ditugula ere, hori oso presente egon da, eta logika horren baitan adibidez gizarte politiken eremuan errenteria izatea izan da azkeneko 2 urteetan, nolabait gizarte politikan inbertsiorik handiena egiten duen estatuko herria. Aitortza hori izan du azken 2 urteetan errenteriak, eta horre badago mezu, aitortza horretan badago oso mezu sakona injustu, gutxien dutenen edo zaurgarrien direnen ongizatea bermatzea badala guztion ongizatea albidetuko duen zerbait. Eta beraz, laguntzen du nolabait, komunitate bakarraren ideia horretan. Beste printzipio garrantzitsu bat izan da, ahal den neurrian konsensua lantzea, eta horrek badauka, ahal den neurrian konsensua lantzeak badauka, hain justu, mezu garrantzitsu bat edo mezu pixuzko bat herritarrei transmititzen diena ekintzaz, nolabait hitzez harago, ez? Ekintzaz, nolabait lubakietatik harago jarduteko garrantziaren inguruan, ez bakarrik diskurtsiboki, baizik eta ekintzaz, eta beraz hori ere izan da alden neurrian konsensuz aritzea, gure udalgintzaren printzipio garrantzitsu bat. Eta bestetik, herri errelato positibo bat eraikitzen ahalegindu, ez? Nolabait jendearen atxikimendua, herri zen hori indartuko duena, bai? Eta gero bada, esango nuke 5 elementu horiek izan direla udalgintza, gure azken urteetako udalgintzaren logika eraiki dutenak, pixka bat lehen esaten nuenaren hildotik
Hoiek dira pandemiari aurre egiteko gure politika gintzaren edo gure udalgintzaren logika eraikitzeko presente eduki ditugun elementuak, eta gero bada beste elementu bat, nolabait mahai gainean jarri nahiko nukena, izan duena ere garrantzia gure udalgintzaren baitan, eta bada nolabait pandemiaren testu inguruan urgentziak handiak eta larriak izan diren neurrian, kompetentziak edo eskumenak alde batera uztea, ezta? Eta hain justu eskubideak edo oso premiazkoak diren edo larriak diren egoerak eman direnean, kompetentziak edo eskumenak alde batera utzita nolabait erantzuteko erabaki irmoa, ezta? Egia da, pandemian zehar egin dugu adibidez, hezkuntzarako eskubidea bermatze aldera, lehen aipatu dudan ordenagailuak eta interneta behartzutenen eskura jarriz, baina bada bestela ere, hainbat eremutan hartu izan den erabakia, ez? Eta aurretik adibidez, pandemiaren aurretik adibidez, indarkeria matxistaren eremuan, arreta psikologikoa eta juridikoa eskaintzea bada nolabait eskumenaz gaindi, udalgintzatik hartzen den erabaki bat premiazkoa den edo eskubide urraketa bat suposatzen duen egoera baten aurrean jardutea, ezta? Orduan, horrek aukera eman digu, nolabait azkartasunez eta modu egokian, oso larriak izan zitezken egoerei aurre egiteko. Eta, amaituko dut ideia batekin, nolabait aipatu dut, ezta? Ez ditugula logika ezberdinak baliatu, edo printzipio berdinen gainean eraiki dugula udalgintza, eta nolabait beharrak ageriago edo urgenteagoa izan diren neurrian ere gure udalgintza egiteko moduan nabarmenago edo ageriago geratu dala, baina esango nuke baita lehen hasieran pasadan esan dudan ideia bat, eta da gure jarduteko moduak, gure azken urteetako udalgintzak ere herritartasun berri bat eraiki duela, ez? Eta bien baturak azkenean urteetako udalgintza eraldatzaileak gehi horren baitan eraikitako herritartasun berriak nolabait posible egin duela pandemia honi aurre egiteko edo pandemia honi aurre egiteko eraiki dugun egitura edo dispositibo hori eraiki ahal izatea, eta baita ere transmititzea nolabait ez dugula behar bada txertorik izango nolait birusari aurre egiteko, baina nolait birusaren ondorioei aurre egiteko txertoa badugula, ez? Eta txertori nolait komunitatea bera dala, ez? Orduan, ziurgabetasuna aipatzen zen lehen, eta justu ziurgabetasuna ikaragarria den garaiotan nolabait elkarri erakutsi diogu elkar zaintzeko pres gaudela, ez? Eta hori bada ziurtasun bat, bizitzen ari garen garaiotan indarra handia daukana. Ni uste eta izpeagia dena esan duela. Eta agian hainbat ideia igual errepikakorrak geratuko dira, eta beraz, ikusita pixka eta atzoitze egite genunean ere, aizpeak nundikan enfokatuko zuen bere saioa, pixka ere jokoet zer hortan igual ere indarra jartzea, pixka bat osagarri izateko, ez? Zer baino lehen, eskerrik asko jakin eta haueri, jardunaldi benetan bikain eta aberatsa hauetan, ez? Bi herri hauetan pandemia honetan egin dugun kudeaketari toki egin diozuelako, eta batez ere toki egiteaz gain balioan jarri dezutelako, ez? Izan ere, gurean ere uste zerbait balima da inurri lana da. Usurbil ez da errenteri, usurbil normalean ez da egoten komunikabideen foku eta prismatik gaude, ez bada ezer larriri gertatzen edo erraustegia ez bada, baina normalean ohiko jardunean gu komunikabideen begiradetatik gaude,
gure estiloek, nola baite gure ikuspegiek, lan egiteko moduek ez diodan bezala komunikabideen begiradetatik urrune egoten dira. Eta Aizpeak esan duen bezala, nire ustez pandemia honen kudeaketan ez dugu orain arte egin ez dugun ezer egin. Nire ustez, ezer egin baino gehiago ohiko klabetan jardun degula, hori esan nahi dut. Orain arteko estiloan, orain arteko udalgintza ereduan, Aizpeak esan duen bezala, aritu gea eta agian orain are ageriagoan geratu da, ez. Ia da, sekula lehenago bizi gabeko eta sekula biziko ez genuela, ez? Imaginatze ez genuen egoera baten aurrean gaude. Goizean esan da previsiblea zela hau, ez da ninoa beira neon, baietze esan nuenean, zientzia komendio ez hau previsiblea zela, despistatu nintzen hor momentu hortan, Xabierri lekuko hartzea erabaki nuenean, baina hori ez, aurretik esan bezala, inoiz azken hamarkada luzeetan, inoiz ezagutu gabeko osasun krisi larri baten aurrean gaude, eta oraindik goiz bada ere, zehatz-mehatz jakiteko zer datorkigun, Josebari entzun da ezer honik ez, baino ez, indikadore eta aurreikuspen ekonomiko guztie diote benetan parez pare daukaguna krisi ekonomiko latza dela, ez. Baina, edo nola ere etorri den horri eta inkluso datorrenari ez, nola erantzun argi izan dugu guk ere ez, usurbilen, nola erantzun batez ere kolektibotik. Nola erantzun modu kolektiboan, ez, komunitarioan. Izan ere nik uste ikusi degula, ikuspegi komunitario horretatik erantzutea posible ezezik, beharrezkoa ere badela, eta nik behintzat krisi garai honetan uste dut ere zimestekoa dela, gizartea eraldatzeko grina mantentza, ez. Krisialdi gorra izanagatik ere, bere txarrenean, aukera hobea, edo aukera ezin hobea eskin dezakeelako, Aizpeak esan duen bezala komunitatearen garapen jasangarria sustatzeko, gertuko komunitate hori berrindartzeko, eta komunitate sentimendu hori ere auspotzeko, ez? Azken batean zer da komunitatea, elkarren ongizatea arduratzen ez den jende taldea baizik, ez? Elkar zaintzen duen gizaki multzoa baizik, ez? Eta horregatik, ni uste dut ez da zuzen ere horregatik piztu da ere krisialdi honetan, ez? Elkartasuna, ez? Nola piztu da elkartasuna jende askorengan. Jon Maia kantatu zuen, ez? Txarrenari onena atera bertzaiola, eta nik uste gure aldetik horretan saiartu gehala, ez? Gure onena ematen, eta jendearen onena zukutzen ere, ez? Nola baite aletzen. Eta ni uste horretan jarri izan dugula indarra lehen egunetik garapen komunitarioa bultzatzen, batez ere erantzunkidetasunaren ikuspegitik, elkarzaintzatik, elkartasunaren zoru edo eraikuntza komunetik, eta batez ere eragile ezberdinen lankidetza markoetatik, ez? Aizpeak adierazi duen bezala komunitatea lantzeak, komunitatea eraikitzea dakarrelako, eta berarekin dakarrelako ere herri batek ezinbestean behar duen kohesio soziala, ez? Eta nire ustez, hoxe da benetan errezeta, horixe da lanabesa, leheno erraminta kaxa aipatu du jakinek martxan jarri duela lanabesak, nire ustez ez dago lanabes hobeagorik, dimentsio honetako pandemia eta hortik eratorri den eta eratorriko den krisialdi honi aurre egiteko, ez? Izan ere, hori lortzen badugu, nire ustez ez dugu bakarrik lortuko pandemia bati aurre egiteko gaitasuna handitzea, gaitasuna izatea, guztiok hobeto bizitzeko baldintzak ere eraikiko ditugulako, eta horretan datzan nik uste, gaur egun bizi dugun distopiatik urruntzea, eta benetan utopia errealak sortzea, ez. Lehen esan dut ez gara, aritu ere ezer berririk egiten klabe berritan, baizik eta azpimarratu nahi dut ere, gure herrian, Usurbilek, aspaldidanik udalgintza eredu irikia landu duela, eredu parte hartzailea landu duela, nagusiki eredu eraldatzailea landu degula, hitz bakarrean esan da demokratizatzailea landu duela urte luzeetan, politika publikoak herritarrekin eraiki ditugu,
politika publikoak herritarrekin eraikitzen ditugu, eta herritarrekin lan egiteko ohitura hori beraz, ez da ezer berria, ez da ezer gaurkoa, baina frogatu izan dugu gobernantza eredu horrek krisilatz honetan funtzionatu duela. Eta ez soilik funtzionatu, gauzak ere lan egiteko modua erraztu egin digula. Zaila zena eta dena erraztu egiten dula, ez? Ni uste momentu batean ere Aizpeak ideia hori azpimarratu duela, ez? Eta erraztu du, ni uste, marko komunak izateak laguntzen duelako herritarrek, herriko elkartek, herriko kolektibo ezberdinek, modu naturalean, udalean ekarpena egitea, eta gu ekarpen horri bide emateko eta guztion lana egituratzeko, artikulatzeko gai izatea. Beraz, hala ere, garbi dut ere komunitatearen eraikuntza asmoak ezin dula soilik diskurtso hutsalean geratu, horrek jendearen eguneroko bizimoduan eragina izan behar duela, are gehiago garai hauetan, garai zaila hauetan, krisi ekonomikoaren eragina modurik zitalenean eta gordinenean azalduko den garai hauetan, jendeak palpatu behar du, jendeak sentitu behar du, eta jendeak benetan jendearen eguneroko bizimodu hortan eragina izan behar du, ez? Eta, Aizpeak esan duen bezala, gure kasuan ere noski lehen unetik kolektibo zaurgarrienengan jarri dugu begirada, baina kolektibo horiek ere hor zeuden. Esan guzti hau gertatu aurretik ere, krisiaren aurretikan ere, egoera zaurgarrenean zeuden kolektiboengan jarri dugu begirada. Eta esan berdet, udalok, bintzat nire inguruko udalok, hor jarri degula esan bezala arreta lehen unetik, eta batez ere beste inoren zain egon gabe jardun degula, ez. Ziurgabetasuna da bilkigua otika ora, iratik esaten dut ez, ziurgabetasuna badala zerbait paralizantea. Bere horretan ekiteko oztopo badela, nik uste guk ez degula izan demorarik ez da blokeatzeko. Nola blokeatzeko demorarik izan gabe, erantzune egin behar izan dugu, eta esan bezala udalok beste instituzioi uste dute aurre egin diegula, aurrea hartu diegula, eta gainera oso modu, oso baliabide mugatuekin, eta egoerak ala aginduta, urgentziak ala aginduta, kompetentziez aratago, ni uste udalo kasu honetan gure kompetentzikoek ez ziren gai askotan ere aurre hartu eta egoera horiei erantzuten saiatu gehala, ez. Gaur ere Marioren atalean gobernantza hitz egin du, azken aste hauetan gobernantza partekatuaz asko hitz egin da, kolaboratiboa ditu diozuzuk. Nik esango nuke ez dakit Aizpeak nola bizitu duen, baina ni behintzat esango nuke udalekin ez dela gobernantza partekaturik egon, ez? Eta hori, garaie hauetan tokiko kudeaketak halako garrantzia duen sasoi hauetan, nik nabarmendu nahi dut hori, ez? Udalokin ez dela inolako kudeaketa partekaturik, inolako kolaborazio markorik egon. Eta atik, diktadura soberanoa deitu dio Mariok, ni beste hitz batzukin esan nahi nuen hau, autoritarismoa benetan egonda vertikaltasuna, egonda aitakeria, nik ala bizitu izan dut. Goitik berako politikak izan dira nagusi, batez ere, itxialdian eta zer esanik ez, itxialdia arintzeko faseetan, ez? Danontzako izan da rasatabla. Ez da tabla rasa. Eta erabaki gehienak, esan bezala, berandu iritsi dira, gaizki iritsi dira, eta askotan kontraesanez beteak etorri dira. Kasu askotan gehienetan oso irizpide orokorrak, eta udaloi tokatu zaigu irizpide horiek, erabaki horiek edukiz janstea, koherentzia ematea, eta batez ere herriko sektore eragile kolektiboekin lantzea, ez. Leno aipatu da Marioren interbentzioan aipatu du 3 erantzun posible zeudela.
niri askotan gogoa sentitu dute erantzun eremitikoa emateko, alegia ies egiteko, baina justu 3. bide hori hartu dugu, ez? Baikortasunaren eta baikortasun aktibo horretatik uste dut erantzun diogula udaletik, eta hasieratik lehen unetik herritar eta eragile ondanarekin egin ditugu aurrez aurreko bilkurak, eta bide eta egoera zail hau arintzeko, hori da hitza, laguntzeko, arintzeko ekimenak, proiektuak eta estrategiak landu ditugula, desberdinen arteko artekotasun edo tartekatasun hori bide emateko espazioak sortuz, ez. Eta horretan esan behar dut, ere guzti hau aparteko laguntzari gabe egin dugula. Udalok ez dugu aparteko laguntza ekonomikorik jaso artean. Eta laguntza ekonomikorik jaso ez, eta gainera laguntza ekonomikoak gutxitu intzaizkigu, kendu intzaizkigu, eta hortan oso nabarmena da, erabaki larriena da, nola ez, foru funtsarekin hartu duten erabakia. Gipuzkoako foru aldundiak alde bakarrez erabaki du aurtengo 2008ko aurrekontuetan, 20% murrizketa bat egitea foru funtsari. Horrek, aurtengo aurrekontuetan suposatuko duen guztiarekin, eta hurrengo urteetan ere suposatu dezaken guztiarekin, ez? Eta erabakia are ulergaitzagoa egiten da, udalok garenean herritarrengandik hurbilen gauden erakundeak, ez? Justu igual momentu honetan da udalok batez ere babestu behar diren erakundeak, lagundu behar diren erakundeak, eta kontrako haizeak datoz tamalez, ez? Beraz, esan dudan bezala, lehen unetik izan ditugu hartu eman etengabeak. Martxoaren 12an esango nuken ikasi zela udana. Orduan jakin genuen Arabako ikastetxeak itxi egingo zituztela, hurrengo egunean Gipuzkoa eta Bizkaiko ikastetxeak ere itxiko zirela jakin genuen. Eta, netzako xok bat izan zen. Handik 2 egunera, etorri zen Pedro Sánchezek agintzea, alarma egoera dekretatzea, ez. Eta, 2 egunetako, ez dakit garrantzia emango diozuen, baina ikusteko egun horietan, nire agenda da, baina seguru nago aizpearen agenda ere izan zitekela, ez. Goizeko 10etan, herriko jubilatu elkarte taberna arduradun eta eile apaindegietako arduradunekin bilera, ez, zarretxe guztiak eta zarretxetan ematen ditugun zerbitzu guztiak bertan bera geratzen zilera jakinerazteko, handi 2 ordura, 12etan, hezkuntzako eragile guztiekin, ikastolak, eskola txikiak, oinarrizko lanbide eskola, Zubietako lanbide eskola kiroltako guztiekin bilera bat, jakin gabe oso ondo artean zertzen zetorrena, zertzen egoera, baina momentu haietan, elkar babesteko, elkar animatzeko balio izan zuten, ez momentu horretan ezer proposatzeko, baina oso garrantzitsuak izan ziren ere ustez, lehen ordu haietan izan genituen hartu emanak, ez? Arratsaldean gauza bera kultur esparruko talde eta eragile guztiekin, ondoren kirol eremuko guztiekin, kirol klubak, kirol jardura guztia bertan bera geratzen zelako, eta ostiral goizean herriko dendari eta merkatariekin, sektorez saila, eta arratsalde hortan gogoratu sagardotegi temporada bete-betean gendela, sasoi hartan, eta arratsaldean tabernari, jatetxe, ostalaritza eta sagardotegiekin ere bilera, badierazteko itxi behar dugu, ez. Orduan, benetan, 2 egunetan izan zen eromen bat, zenbat jende, zenbat herritar, zenbat kolektiborekin aldi berean biltza, ez. Baina oso ohikoa. Gurean egin beharrekoa eta lehen esan dugun bezala ez ohikoa ez ginen egiten ari ezer. Eta zenbat eskertu zuten, ez, momentu haietan. Eta larunbata izan zen, eta hau ere oso gogoan dut, ia egun osoa pasatu genuen Bolondres areari forma ematen, ez. Udaletxeko pleno aretoan, 25 lagun inguru bildu ginen, udal gobernuetako zinegotziak, oposizioko zinegotziak, merkatari dexente, Bolondres area martxan jarri nahi zuten herritarrak, eta udalangileak, ez, guztira, esan bezala, egun bitxia izan zen, 25 lagun bilduan pleno aretoan, Bolondres are honi forma ematen, eta lortu genuen 24 ordutan,
oso dinamika interesantea, gero ia da herri askotan ez, jarri zela hau martxan, herriko merkatari, udala eta herritarren artean ez, gai izan ginen esan bezala, 24 ordutan honi forma eman, eta izugarria izan zen, deialdia publiko egin, eta 2 egunetan, 125 lagunek, ematea izena ekimen honetan parte hartzeko, ez? Nik esango nuke, gure herrian inoiz egin den ariketa komunitario eta solidario handienari bide eman geniola orduan, ez? Eta ekimen honen helburua argia zen, adinekoak babestu eta zaindu, ez? Batez ere ikusi dugun bezala, birus honek gehien erasan, gehien kolpatu duen kolektiboa izan delako adineko personak, ez? Eta ordutik, lan hildo ezberdinak jarri genituen martxan, lehen egunetik, lehen aste horietan, eta batez ere gure buruari egiten genion galdera zen, guk ez genekin zertzen pandemia bat kudeatzea, baina zeintzu dira oinarrizko baldintza, zeintzu dira oinarrizko behar sozialak, ez? Nola baite, oinarrizko behar sozial horien zerrendatze bat egin genuen, eta beraz gure buruari galdetu genion, eta udaletik nola lagundu dezakegu, ez? Eta horrela, urgentziaz, hasi ginen, urgentziatik tiraka, neurri ezberdinak hartzen, hor badakizue, batetik, elikadura bankuak itxi ziren, egun batetik bestera, batean, horrek herriko, gure herrian ere beste herri guztietan bezala, hainbat familiak, hainbat familiaren oinarrizko elikadura kolokan jarri zuen, zalantzan jarri zuen, eta egoera horren aurrean, berriro ere eremu horretan lanean ari diren taldeekin, nagusiki herriko Karitasekin elkarlanean, ezoiko diru laguntza bat, ezoiko diru laguntza berezi bat jarri genuen martxan, gai izan ginen 10 egunetan diru laguntza berezi bat martxan jartzeko, herritarrei oinarrizko elikadura hori bermatzeko. Alarma egoerak iraunduen 3 hilabetetan izan da martxan, eta esan behar da herriko 32 familie jaso zutela. Eta era beren, beste ekimen garrantzitsu bat, errenterin ere egintzena, isolamendu egoeran, itxialdi horretan zeuden, herriko adinekoen bakarlade hori nolabaite zertxo baite arintzeko asmoz, sostengua, gure babesa, gure laguntza emateko helburuz, 2 alditan, itxialdiak iraunduen zer 2 alditan jarri ginen, egin genizkien telefono deiak, gure herriko 75 urtetik gorako pertsona guztieiz. Alegia, 2204 herritarri egin genizkien deiak 2 egunetan 800 gora dei egiteko gai izan ginen, eta baita ere, etxe maskarillak banatzeko ere ez. Eta zentzu horretan, azpimarratu eta gora aipatu nahi dut, udaleko langileen konpromisoa. Krisi honetan, udal langileek adierazitako konpromesua egindako lan esker hori gabe, nekez egin genezakeen alakorik, esan bezala deioaien ardura, udal gobernuko kideok eta 22 langilek egin zutelako, ez? Gero dei hoiekin aparteko sare bat antolatu genuen, eta dei hoiekin bolondresen saretik jarraitu genuen, baina lehen dei hoiek udaletxetik, udaleko langileek, udaletik egin genituen, ez? Eta egia esateko, ez daukate astutzeko, eguna haietan herriko adineko personen handik jaso genuen berotasuna eta jaso genituen eskerritzak. Gehien errepikatu ziren hitzak eskerrik asko nirekin gogoratzagatik. Uste oso adierazgarria. Herriko pertsonek, oraindikan emozionatzen naiz egia esan, gogoratzen naizenean. Beste neurri bat, indarkeria sexista pairetzen ari diren emakumeentzat ere izan zen, batez ere euren etxetik berehalakoan irteteko beharra zutenentzat 2 etxe egokitu genitun, eta esan behar da, badakigu ez, etxea ez dela toki segurua emakume askorentzat, eta tamalez gure aurreikuspenak bete egin ziren, izan ere, itxialdia hasi eta aste gutxira, egun gutxira jaso genituelako urgentziazko bidei larri
euren etxetik ateratzeko eta etxe horiek egokitu genituelako gai izan ginen egoera horiei erantzun eta emakume eta familia haiei irtenbide bat emateko, ez? Eta, bueno, herritarrak zaintzeko beste adibide bat jarri nahi nun izan zen hondakinen bilketa. Hori ere, herritarrak zaintzeko bilketa berezi bat abiatu genuelako, ez? Kutsatuta edo gaixorik edota kuarentenan zeuden herritarrentzat, hondakin bilketa berezia jarri genuelako martxan, eta esan behar da, inon sortu den protokolo bat sortu zuela Usurbiliko udalak, eta gainera Espainiako ingurumen ministerioak eredu gisa hartu zuena, eta hala eskatu zuten herri eta udaletara bideratu zena, ez. Eta hor, esan behar dut ere, lanketa handi bat egin genuela udaletik zerbitzu publikoak mantentzen, ez. Dena itxi egin behar zen sasoi hartan, lan handia egin genuen herritarrek berregokituta bazen ere, eta gaur egungo baliabide digital eta teknologiak baliatuta herritarrei zerbitzu publikoien eskaintza mantentzen, ez? Eta hor, azpimarratu nahi dut esaterako bai gaztelekua, bai harremanitzek bideratzen dituen hezkidetza programak edota 75 urtetik gorakoei zuzentzen zaien esperientzia eskola eskaintzeko gai izan gehala, eta hor apustu garbi bat egin genuelako zerbitzu horiei eusten, ez? Eta hala beharrez itxi behar izan genituen zerbitzu horietan lanean ari ziren langileen soldatak euneko eunean mantentzeko negoziazioak ere, pentsatzen dut errenterian ere, enpresa horiekin, ez? Eta, bukatzen jungo naiz, askoz gehiago neukan esateko, uste duia igual pasa naizela, baina beste adibide bat jarri nahi nun, eta umen eguna. Itxialdian umen egun antolatu genuen. Gure ustez, aipatu ditugun kolektibo zaurgarrienen artean, umeak ere badaudelako. Ni uste dut itxialdian kolektibo ahaztua izan direla umeak, eskubiderik gabeko kolektibo bat izan dela. Aste luzeetan kalerik zapaldu ez zuen kolektibo bat izan zela. Eta horregatik, egindako nolabaite alegin hori eskertu eta aitortza publiko bat egina izan genien umei, eta esan behar da, egun bikaina izan zala, herritar guztiok unkitu gintun eguna izan zala, eta nolabaite zerbaiten parte, zerbaiten kolektibo eta komunitate baten parte sentiarazi gintun eguna izan zala, ez? Behin lehen egun eta aste horietako neurri haiek, urgentziazko neurri horiek abiatuta, esango nuke aste santuen bueltan, hor kokatzen denetzako inflexio puntu bat ikuste genu hau luzerako doa. Luzerako doa, eta hor jadani nola baite lehen uneko xokori gaindituta arnaz luzeko proiektuak sortzen eta diseinatzen eta martxan jartzen hasi ginen. Jadanik itxialdia igarota, ikusten genulako gure herria nolabaite berraktibatzeko unea iristen zala, gure herria bizi berritzeko aldia iristen zala, eta albalimazan gure herria oraindik eta bizigarriagoa egiteko unea iristen zala, ez? Eta hor, gertukoari, gertukoa eta tokikoa zaintzea zegokigula, zaintzeaz gainera balioan jartzea zegokigula, suspertzea zegokigula, horrek azken batean ere elkar zaintzea suposatzen zuelako, ez? Bai noski arlo ekonomikoan, bai arlo sozialean, eta nola ez baita ere arlo kulturalean, eta pixka bat, hori aintzat hartuz, norabide horretan, lehen esandako aurrekontuen murrizketa tragiko honetan, aurrekontuak ere birformulatu, birnorabidetu egin behar izan ditugu, eta gure lehentasunak hor kokatu ditugu, tokiko ekonomiaren, tokiko kulturaren eta tokiko gizarte babesaren zaintzan, Ekimen pila bat ditugu, baina ez ditute, uste luzatu naizela eta ez ditute hauek danak aipatuko. Bakarrikan esan lehenago izan esan dut,
azken ideia batekin amaitu nahi dut. Aurreko urteko jardunaldietan hori ez, iruditeria berrien bila aritu ginen, eta nik uste krisialdi honek eman digula ere iruditeria berrietarako aukera erreala ere ematen digula. Eta sistema eta eredu honen mugak inoiz baino ageriagoan geratu diren honetan, ni uste asko gehala, geroz eta beharrezkoagoak ikusten degula gizarte eredu jasangarriago bat eraikitzeko beharra. Eta uste dut momentua iritsi dela eraldaketarako potentzial hori askatzeko. Leno Josebak hitz egite zuen narratiba berriaz, alternatiba emantzipatzailerako unea iritsi dela. Gu gure txikitasunetik, gure tokikotasun horretik ikuspegi eraldatzaile horrekin ari gara. Batzutan hobeto asmatuko dugu, bestetan ez hainbeste, baina narratiba berri hortan gure ekarpena egiten jarraituko dugula. Mila esker. Mila esker, zuei, aizpea agurtzane. Hori, galderarik edo iruzkinik balin badago. Mario? Egon pixka bat. Hau jarrita, etxeango, ez da, entzuten da ondo, bai. Alusioengatik besterik ez bada. Gobernantza aipatu duzu eta hitzaldian ere aipatu dut, ez da, gobernantza beste zenbait kontzeptu bezala, nolabait hain borrokan dagoen edo leian dagoen kontzeptu bada, ez da, beste zenbait kontzeptu bezala, komunitatea bera. Nik uste komunitatearen kontzeptuan ere nik uste oso definizio polita mandezula, hortzane, elkar zaintzeko prest dagoen jende taldea dala komunitatea, ez da? Eta horrek ja apurtzen du komunitatearen inguruan dauden beste zenbait definizio edo kontzeptu homogeneitate, kultural, identitario, linguistiko, bestelakoetan oinarritutakoa, ez da? Eta nik uste elkar zaintzeko prest dagoen jende taldea definizio hori zoragarria dela. Eta hain zuzen ere, hitza bera da, komunitatea. Baina komunitatea nola definitzen dugun, noski batzuk modu batean, batzuk beste modu batean definituko dute. Gauza bera gertatzen da auzolan kontzeptuarekin. Auzolan bolo-bolo dabil, jende guztiaren agotan, baina auzolana ere modu batera edo bestera definitu daiteke, eta gobernantzarekin gauza bera gertatzen da. Horregatik hor, nik uste gobernantza teknikoki, esan daiteke dela gobernantzeko forma bat, ez jerarkikoa, horizontala, eta erabaki baten eragina jasoko duten guztiak biltzen dituen gobernatzeko modu bat. Zuek egin duzuena da gobernantza demokratikoa esan nahi dut. Eta beste zenbait eremutan definitu diren gobernantza kolaboratiboak kakotxen artean, ez direla gobernantzak, ze eskema jerarkikoak dira eta bakarrik biltzen dira neurri batean ados dauden eragileak edo marko ideologiko, politiko, ekonomiko berreina duten eragileak. Horregatik hor, nu ustez badirela kontzeptu batzuk erabili beharrekoak, hain zuzen leian daudelako, baina eduki txukunez bete beharreko kontzeptua direla, eta nik ustez zuek aipatu dituzuen adibide horietan oso garbi eta oso txukun betetzen direla zenbait teorikok aipatzen dituzten adirazle hutsak edo signifikante hutsak edo oraindik betegabeak daudenak. Eta horregatik nik uste hor lan politiko izugarria egiten ari zela zentzu horretan. Bestea da pixka gehiago galdera gisa planteatzen dizuet, politologo eta ekonomilarien birtute bat izaten da iragana aurre ikustea. Eta previsiblea zala edo ez zala esaten zenuen. Eta ikusita gero, orain guri tokatzea egu esatea, hau ja ikusita zegoen. Hau ja idatzita, ikusita, kontatu da zegoen, bakarrik faltatzen azan gertatzea. Gu bagenekin gertatuko zala, eta normala. Justu 2020 garrera. Hori gure lana izaten da, ekonomilariena den bezala, ezta? Baina, iruditu zait, eta ez zure kasuan hortan, pixat hitz egin dezula iraganean, hau egin genuen, hau izan zan, hau bestea. Previsiblea da, eta gaurko datuak eta gaurko egoera ikusita, previsibleagoa esango nuke, alde batetik egoera honek luzera joko duela, eta agian okertuko dela.
Eta prebizio horretan, jakineko nuke pixkat zuek udal mailan ze prebizio edo ze lanketa egin duzuen pixkat eskema gobernantza berri demokratiko horren hildotik iaia aurreikusita daukazuen zehozer, jakinda zentzu diren mugak, ezta? Eta berriz ere, egoera okertzen baldin bada, nolabait erabakiaren zentralizatzea eta vertikalizatzea berriz ere etorriko dela eta goitik etorriko direla aginduak eta margena pixkat eskaxa izango duzuela. Ez bakarrik margen finantziero ekonomikoa hori argi dago baietz, baita ere beste zenbait erabaki hartzeko. Eta ze punturaino aurreikuspen horietan margen horiek fortzatzeko gutxienik asmoa edo deliberua hartu duzuen. Nik igual argitzeko Mario egia da, justu nire azalpenaren bigarren zatia ez du kontatu niretzako hor bi aldi zeuden edo niretzako lehen egun eta aste haietan urgentziaz hartu genitun neurriak eta ez dakit iragana den, baina gero ja aste santuak eta gero guretzako netzako hor beste fase bat hasi zen eta esan bezala zenbakiak kuadratzeko ariketa zaratago, nola baite lehen esan dugun herria berraktibatzeko asmo hortan arnaz luzeko egitasmoak martxan jartzen lehen esandako norabide hortan, ez da igual hori da orain niretzako momentu hortan eta besteak zerbitzu guztiak martxan jartzen eta barrez. Egin dezun, galderari erantzun, egia esan, zaukat erantzune zuzenik, baina nahi bai guzti hontan eta bai pertsona bezala eta bai alkate bezala eta askotan alkateon artean, alkate eta hautetxion artean egin izan ditugun bilkuretan, sensazioa bazen eta lehen uste zukera aipatu dezula, ze margen daukagu bestelako espazio, ez dakit espazio edo deitu ez. Eta hor ni uste dut, barne kontra esan, horrekin lanean aritu gehala ere. Egia da ni uste dut, hainbat eta hainbat gaietan, gure ahalmen ekonomikoek utzi gaituzten kasuetan behintzat, gure udal esparruko kompetentziez gaindi aritu geha, lehen lerroan jarri ditugulako behar haiei erantzutea, ikusita beste erakundeen ez dakit gaitasuneza baino etzela iristen, jendeak orain behar du eta modurik azkarrenean eraginkorrean erantzuteko udalak dira horretan. Eta horretan aritu geha, baina, egia da hor, badagoela ni uste gogoeta interesgarri bat, leheno uste norbaitekin hitzeiten nun, hau da hasi genuen, esaten, honek amaiera egun bat zeukan. Hau da, 2 hilabetako, pasako da, eta listo. Hau ja kontatu naiz ez da laula. Hau ja, ikusita gainera, azkenengo egun hauetan zer eta nola, hau izango da konstante bat, legealdi osoan orduan egoera bera ere oso aldakorra da eta ni uste dut hau konstante bat eta hau geratzeko iritsi den ez zabat izatean uste dut badukagula gogoeta bat egiteko gauzak beste modu batetara egin nahi degunon artean eta kudeaketa goitik bera datorren vertikalismo hutsez jarduten duten enen arten guk ere hor zer egin dezakegun uste dut gogoeta hori egin beharko genukela egita izpeak. Nik esango nuke alarma egoera dekretatu zanetik azkartasuna izan da gure egiteko moduaren nolabait printzipio gidari bat. Izan da alik eta azkarren identifikatu beharrak, alik eta azkarren identifikatu kolektiboak, alik eta azkarren zehaztu, hartzaileak, alik eta azkarren definitu zer dan eskainiko dieguna edo ze politika dan garatuko deguna, alik eta azkarren egituratu hori posible izan dadin eta jendeak laguntza edo babesa jaso dezan kasik, hasieratik, ez? Adibide bat jartze aldera, guk talka plan bat egin gendun, pixkat ikusita egoera luzatzen ari zala, hasierako 15 egun horiek ez zirela inola ere izango, dendak itxita, ostalaritza establezimenduak itxita, enpresa batzuk itxita, zerbitzak itxita, talka, ondorio ekonomikoei aurre egiteko, talka plan bat jarri genuen martxan, Eusko Jaurlaritzak 3 milioi euro jarri zituen autonomoei laguntzeko, errenteriako udalak 1.700.000 euro jarri zituen.
eskaera egin eta astebetera jendea dirua jasotzen ari zan. Esan nahi, azkartasuna izan da gure printzipio gidaria, azkartasuna tramitazioan, azkartasuna laguntza gauzatzeko garaian, izan da, sekulako zurrunbiloa, eta izan da egoera bat eskatu duena, udalaren erabateko berrantolaketa, zerbitzuen erabateko berrantolaketa, politika berriak eraikitzea. Izan da, dena berdefinitzea, berdiseinatzea, berrerabakitzea, eta izan da sekulako, zurrunbiloa. Egia esan, horregatik esaten nuen ikasieran, ez dugula tarterik hartu, eseri, eta esateko, zer gertatu da. Zer gertatu da, azkeneko aste hilabete hauetan, ez? Eta nik uste dut orain, eta gero egia da, alarma egoera dekretatu zanean, konfinamendua erraza zan kudeatzen, oso erraza. Araua garbi zegoen, jende guztia etxean zegoen, bai, erraza zan oso estremoa eta oso larria egoera, baina kudeatzen erraxa. Deseskalada hasi zanean, hor izan zan, egia esan oso zaila, oso mezu kontra esankorraken euskan, egoera oso aldakorra zan, egunean egunekoari erantzuteko baino ez ginen gai, eta oraindik horrela jarraitzen dugu. Ez? Orduan, nik uste dut asko daukagula pentsatzeko, praktikak azken aste hilabetetan egin dugunari buruz pentsatu behar dugu eta ikusi behar dugu egin dugun horretatik guztitik zer geratzen dan eta zer hobetzen dugun eta zer baztertzen dugun, baino dimentsio askotan, udalaren berrantolaketari dagokionez, udal zerbitzuei dagokienez. Hemendik aurrera ukiko ditugun behar berriei dagokienez. Eta gero, baliabide ekonomikoak agurtzanek aipatu du, erabat aldatu zaigu testu ingurua. Eta ez zaigu aldatu aurtengorako, aldatu zaigu datozen urteetarako. Guri behintzat, agurtzan eta biori agintaldirako panorama erabat aldatu zaigu. Ez da, orduan, asko daukagu pentsatzeko, baina ez dugu orain arte astirik izan. Egon garelako murgilduta erabateko zurrunbiloan, eta zurrunbiloan murgilduta egon gara injustu hori erantzun nahi izan dugulako, gure burua jarri dugulako ere presio handi batenpean, eta benetan herritarren beharrei erantzuteko logika horretan egin behar izan dugulako lan, egin dugun modura, ez? Eta orain dator, egia da orain dator momentua pixkat gelditut esateko, zer egin dugu, nola jardun gea, eta baita ere jasangarria haute da, eraiki dugun hau guztia. Guk zaintza sare publiko komunitarioari dagokionez 500 lagunen sare bat osatu dugu. 500 lagunek eman zuten izena gure herrian, ez? 500 lagun hoiei zer eskadakieke, zer eskadiezaiekegu, zenbateraino eman dezakete. Hori guztia ez dakigu, ez? Jardun dugu ahal izan dugun modura. Ni uste gainera badaudela gogo eta interesgarri batzuk ez guk ere aurrekoan eta horbilera bat egin zen alaitz. Eta orain zer, bukatu da babesare hauen egitekoa, zer egina. Nik hemen neukan beste gogo eta bat eta oso nabarmena geratu da gizarte babesarekin benetan ditugun arazo estrukturalak, ez? Hemen esan da pandemia hau izan dela biluzte bat, sistema agerian utzi dula, hemen urgentziaz neurri asko hartu behar izan ditugu oinarrizko behar hoiei erantzune alizateko, eta orain zer berriro elikadura bankuen beharko dugu. Administrazio publikoek hori sostengatzen jarraitu behar dugu, danak lehen gora itzuli behar du, kale horrian zeuden persona gure kasua ez da, baina aterpetxe gune bereziak iriki ditugu persona horiek kalean egon ez zitezen, orain zer. Nik udaletxera, nik herritarrekin izaten ditudan itzordu asko izaten dira etxe bizitza arazoarengatik. Pandemia hontan Eusko Jaurlaritzako etxe bizitza sailak atera zituen diru laguntza berezi batzuk parke publikoan zeuden etxe bizitzen alokairuan laguntzeko. Gure laguntza sozialen udaletan gizarte larrialditarako laguntzak kudeatzen ditugu.
askotan motiboa esan bezala alokairua ordaindu ezinik dauden persona horiek motiboak gizarte larrialtietarako jotzeko arrazoia hori izaten da. Aste honetan ateratzen zen azterketa bat, gure soldataren 60% edo ez dakit zeintzen datua zehazki bideratzen dugula alokairu sozialerako. Claro, alokairu sozialerako ez barkatu, alokairurako hori bideratzen maldegu, normala, ez, personak elikadura bankuen beharra izatea. Berez, gizarte babesak sistema honen arabera dio, gaur egun ematen diren laguntza sozialekin jende guztiak bere elikadura bermatua duela, ez? Baina ikusten dugu errealitatean ez dela hala elikadura bankuen beharra dutelako. Orduan galdera da, ikusita ordaindu ezinik dauden alokaroien zergaitik ez zaio behingoz etxe bizitzaren gaiari adarretatik heltzen. Hori izango litzateke benetan alokairuaren prezioa mugatuko balitz, merkatu librean dauden etxe bizitzen prezioa mugatuko balitz, arautuko balitz, laguntza sozialak beste zerbaitetara bideratu halko genituzken, eta orduan bai, hori da benetan, orduan uste dut, esaten dugunean benetan biluzik utzi duela ezoiko laguntza batzuk bideratzen ari gea, eta ni horren zean naiz, nolabaite sistema honen petatxo gixara. Eta ala gertatzen da, gu Caritasekin bildutan gendenean, badakigu petatxo bat jartzen nahi gala. Baina bila da eraberen, udalotatik oso mugatua gaude benetan, naiz eta gure eskumenak mugatuak diran, baina benetan dauden arazo estrukturalak hain handiak direnez, norabide honetako edo dimentsio honetako bestelako erabaki batzuk hartzeko, eskuak ez dakit eskua lotuta ditugun, ez dagoago margenik, esango nuke ez, eta niretzako larrien etxe bizitzaren gaia da, ez, benetan gai horri adarretatik helduko balitzaio, bestela era batetara eraiki ahal izango genukelako gizarte sistema, gaur egun daukagun sistema. Hemen maiaren atzean bi alkate dauzkagu, entzulen artean nik alkate hori bat baino gehiago ikusten dut. Eta ia gogoa ematen du, hoiei galdetzeko, ez da? Hau dena etorri denean zer sentsazio izan zituzten alegia, ederra librada izan duguna edo. Baina, nahi baduzte, gero eztabaida foroan horretaz hitz egin, horren ez zaituztet konpromiso baten jarriko, baina bai, horrekin balio gehiago, handiago eman oraindik, ez da? Rol horretan aritu zareten hori eta zaudeten hori, horrentxe Mario esaten zuen bezala aurrera begira ere, datorkigunarekin. Eta, eskerrik asko berriro, bioi, zuen hitzagatik.